etxerako lanen banaketa da. Hau erresa da identifikatza, igual aktibotasuna edo pasibotasuna basailagoa izaten da detektatza. Etxeko lanen kasuan, ba, irudiak eta esaldiak begibistakoak dira. Sukaldeko lanak ere, Carliren amak baino askoz bizkorrago egiten zituen amonak. Amona liburuan, 1983-koa. Ikusten dugu, 80-ko hamarkadan, liburuen 147-an emakumeak agertzen direla etxeko lanak egiten, 2013-an murriztu da liburuen laurdenera, eta liburu sarituetan berriro errepikatzen da 80-ko hamarkadako joera. Gizona bakarrik etxeko lanak egiten, ikusten dugu ze presentzia murritza duen hiru multzoetan. Baina gero, berdintasun gara begira, ikusten dut interesgarriago dela hirugarren zutabe hori, non liburuetan biak agertzen dira etxeko lanen bat egiten. Eta hala ere datuak, ba, bueno, hor dituzuen, 80-ko hamarkadan, liburuen 115-ean, agerri dira biak, 2013-an, 110-ean, eta liburu sarituetan, ba, bueno, hor liburuen 5-enak erakusten dute biak etxeko lanak egiten.